goratu zidan orain dela urte dezente, amak bat, amai bat urte hemen bide barrietan eman nuen Pedro Abarkari buruzko hitzalditxo bat edo goratu arazi zidan, eta horrekin baitere berritu zizkidan orduan esan dituenak, eta garai hartan behintzat asko interesatzen zitzaizkidan kontuak, eta grapatu ninduen sare horretan, eta orduan ez zidan eman esezkoa esezkoratko errebultarik eta aukerarik. Eta bueno, hasiera batean liada zan eretzat, eta gero hitzaldia prestatzen jarduna ala, gauza batzuk, gauza zahar batzuk berritzen jarduna ala, eta berri batzuk deskubritzen hasi ala, ba azkenean eskerrak eman behar dizkiot liatu ninduelako. Eta besterik gabe, nire jarduntxoarekin hasiko naiz. Liburu bat garai jakin baten fruitua da beti. Garai jakin baten espirituak, giroak, pentsamenduak, umotutako emaitza. Eta halaxe da Pedro Abarka ere. Mogeli buruz zerbait dakienari, edo Pedro Abarka arreta pizka batez irakurri duenari, begibistakoak egiten zaizkio Frantziako iraultzaren edo konbentzioko gerraren oihartzun historikoak, edo Larramendiren itzal luzearen eraginak eta iberismoaren teoriarenak. Haize jarrai daitezke Rousseauren pentsamentuaren eta Basati on mitikoaren arrastoak ere Pedro Abarkaren ibileretan. Kontuotan aditu ez naizen arren, nago ez dagoela neke handirik hartu beharrik Azkoitiko zalduntxuen eta Garaiko ilustratuen zalditrosta entzuteko ere lerro arteko bidezkatan. Liburu guztia dira sasoi jakin baten fruitu, baina guztiak ez dira sasoi horretako mugarri. Pedro Abarka mugarri izatera zetorren. Pedro Abarkak gizarte eredu berri bat zekarren. Euskararen eta euskaldunaren prototipo bat proposatu eta bideratu nahi zuen liburuak. Handik urte batzuetara, euskaldun fededun gisa ezagutuko genuen paradigma jarri nahi zuen abian. Liburuak ordea, laurogei urte geroago ikusi zuen argia. Berandu egin nahi zuen lanarentzat. Garaiaren seme izan arren, ez zuen bere garaian eragiterik izan. Ez behintzat, modelek nahi beste. Bila esante dio, legezko baimen faltagatik gelditu zela hainbeste urtetan imprimatu gabe liburua. Saduce como única causa de que no se publique la imposibilidad de obtener el permiso legal para que se imprima. Baina Francisco Tarrak ez digo argitzen zergatik ez hitzaion baimenik eman, eta nik ez du denborari hartu hori aldezeratzeko, aztertzeko, eta atxola hundirik ere ez dit. Nola nahi ere, badakigu liburuaren hainbat eskuizkribu ibilizela gutxi batzuen eskuetan. Jende jantziak bazuen Mogelen liburuaren berri. Etzen ordea aski. Liburua hain berandu argitratu izana, porrota zen Pedro Abarkak zekarren asmoaren zat. Esango zait, Mogelen proiektuaren atzean zegoen ideologiak aurrera egin zuela. Esango zait, larogei urte geroago argitratu izan da ere, Pedro Abarkak bide luze egin zuela. Eta esango zait, Mogelen jarraitzaileek, eta ez bere bi jobek bakarrik, zorrotz barraiatu zutela Pedro Abarkaren espiritua elizetan, euskal pentsamenduan, euskararen ideologian. Eta halaxe da. Ukatu ezin den proiektzio bat izan zuen eta du Mogelen liburuak. Baina barkatuko didazue zientzia fikzio pixka bat egitea. Zer gertatuko tezen, liburua 18. mendearen azkenetan edo 19. lehenetan argitratu izan balitz, bere garaian alegia.
zientzia fikzioari giltza emateko. Hala gertatu izan balitz, iruditzen zait, Sabino Aranak aurkitu zuen baino ongarrituagoa aurkituko zuela euskal baratza. Mugarria beraz. Laroi urte berandago argiteratu bazen ere, mugarria da Peru Abarca. Euskal literaturak eman dituen mugarri esanguratsuenetako bat. Alde asko, aipa daitezke eta aipatu dira, Peru Abarcaren garrantzia azpimarratzeko. Ideologikoak, literarioak, erlijiosoak, etnografikoak, linguistikoak, dialektologiazkoak, antropologiazkoak. Idazle naiz, eta alde literarioak aipatzera mugatu nahi dut. Eta esaten badut, Peru Abarca mugarri literarioa dela, baiestapena zehaztu nahi dut lehen da bizi. Eta gero argitu. Peru Abarca mugarri baldin bada euskal literaturan, liburuaren aurretik eta liburuaren ondoren zerbait aldatu zelako da. Liburuak zerbait berria lehen etzegoena ekarri zuelako. Lehen etzegoen zerbait eskaintzen du liburu mugarri batek. Eta eskaintzen duen zerbait horrek eragina du etorkizun nuen ere. Zer etzegoen Peru Abarca arte eta zer hasi zen egoten Peru Abarcaren ondoren. Galderon talaiatik begiratzen aleginduko naiz liburuari. Eta lehen da bizi, generoaren auzia aztertu nahi dut. Beti esan oidan bezala, dialogo didaktiko klasiko batzuen aurrean gaude besterik gabe? Edo esan liteke, batek baino gehiago esan duen moduan, Peru Abarca dugula lehen da biziko euskal novela. Zeintzu dira, iritzi bat zein bestea defendatzeko argudioak. Arrazoi dezente dago, novela baten aurrean gaudela esateko. Badaude, dialogo didaktiko hutsak direla defendatzeko arrazoiak ere. Testuan, arakatuko ditugu kontuok. Baina guztiaren aurretik, importantea da galdetzea zer nahi zuen Mugelek. Zer egin nahi zuen idazle Eibartarrak. Eta beste pauso bat emanez. Egin nahi zuena bat aldator benetan egin nahi zuenarekin. Egin zuena bat aldator benetan egin nahi zuenarekin. Mugelek Peru Abarca idatzi zuenean, novelaren generoak ez zuen urte gutxiek geroago hartuko zuen proiezioarik. Novela bat, nekez izan zitekeen Mugel bezalako apaiz batek jorratu nahi zuen eremua. Berak ez zuen novela bat egin nahi. Zeukan asmoari dagokionez, garbi asko mintzatu zitzaion idazlea Vargas Ponce adiskideari. Con el objeto de vindicar al idioma de la acusación de pobreza, he trabajado una obra de diálogos vascongados entre un rústico casero y un cirujano vascongado. Eta ideia apologetiko horren inguruko hausnarketen eta xehetasunen luze laburretan entretenitzen da Mugel bere gutun horretan. Argi dago beraz, zein den idazlearen asmoa. Una obra de diálogos vascongados. Baina beste ertz esanguratsu bat eransten du lehendabiziko beste testu batean, lehendabiziko edizioaren hitzaurrean. Hai interlocutores en los diálogos, o sea, personajes. Hai interlocutores en los diálogos o conferencias de ambos, según van ocurriendo las circunstancias.